ondorengo gonbidatua zeinu hizkuntzako interpretea delako, eta horretarako bitarteko ditu esku eta besoak, aurpegia eta gorputza bera. Berarekin zalantza batzuk argituko ditugu, gurekin da Jugatx Agirre. Kaixo, Jugatx. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon. Jugatx, eta hasiko gara zerbait argitzen jende asko uste duena, zeinu hizkuntza bakarra dela munduan, baina ez da horrela, ez da? Bai, hori askotan kalen galdetzen diguten galdera bada, baina ez zeinu hizkuntza ez da unibertsala, herrialde bakoitzak bere zeinu hizkuntza dauka, guk kasu honetan Hego Euskal Herrian zeinu hizkuntza espainiarra erabiltzen dugu. Eta zu adibidez gai izango zinake Ipar Euskal Herriko gor batekin komunikatzeko? Bai, komunikazio minimo bat, bai, baina interpretatzeko ez, komunikazioa. Bai, bai. Denak desberdinak dira, baina badute elkarren artean oinarrian aman komunean duten portzentaia bat? Portzentaia ez dakit, zenbatekoa izango litzateken ez dakit, baina egia da Europa eta Ameriketako zeinu hizkuntzak historikoki bai dakatela zeinu batzuk aman komunak, eta Afrika eta Asiako zeinu hizkuntzakin oso desberdina diala. Bai. Baina, bueno, egia da herrialde bakoitzak bere zeinu hizkuntza daukala, orduan, beti daude ñabardurak, desberdintasunak. Zu non ikasi duzu zeinu hizkuntzaren ogibidea? Nik ikasi nun 2013an amaitu nun Bilbon, garai hartan goi mailako ziklo bat zan, eta egia da handik 3 urtea, 2016an unibertsitateko ikasketak bihurtu ziala, eta goi mailako zikloa amaitu egin zala. Eta unibertsitateko ikasketa horiek hemen Euskal Herrian egin daitezke? Ez, gaur egun Madrilera joan behar da, aukera bakarra hoi da, egia da guk aldarrikatzen deuna da Euskal Herriko Unibertsitateai ikasketa hauek ere hemen izateko, ze azkenean Madrilera joaten dianak ez dute ikasten euskarara interpretatzen, ez? Orduan, pixkat hori garrantzitsua da. Zein da zure eguneroko lana? Momentu honetan zertan ari zara, zertan zabiltza? Bueno, nire eguneroko lana berez interpretea ez da, ez? Nire bigarrengo lana da. Nik gizarte langilea naiz, baina pertsona gorrekin lan egiten dut, orduan, azkenean zeinu hizkuntza dakidanez, nire eguneroko hizkuntza, komunikazio hizkuntza da. Horrek esan nahi du hemen ikastetxeetan gorrak diren pertsonek aukera dutela beste guztiekin batera ikasteko, beti dago bermatuta ondoan interpretea izango duela? Gaur egun egia da hezkuntzan aldetik interpretea bereziki jartzen da batxilerra eta ziklotan, erdi eta goi mailako ziklotan, egia da interprete falta dagoenez gaur egun ikasleak badaudela zeinu hizkuntzako interpretea ez daukatenak. Orduan, parekidetasun batean behintzat ez daude batzuk. Eta azalduko diguzu pixka tripak nola diren ikusi eta ikaste aldera, nola itzultzen da? Hizkiak erabiltzen dira itzulpenak egiteko, kontzeptuak erabiltzen dira, hitzak ordezkatzen dira? Gure kasun, hau da, zeinu hizkuntzak, hitz bakoitzak bere zeinua daukaz, geha juten izki, bestela denbora asko suposatuko luke, eta egia da zeinu hizkuntzak ere bere gramatika daukala. Orduan, zuk ahozko hizkuntza baten zuten dezunean, itzulpen batean egin behar dezu, eta kasunetan mezu berdina helarazi behar dezu. Esandakoan mezu berdina, baino zeinu hizkuntzan. Baina gero, alfabetoa badago, ez da? Bai, alfabetoa dago, baina azkenean hori da zeinu hizkuntzako osagarri bat, adibidez izen propiotako erabiltzen dena, adibidez ni aurkezten nahi zenean, nire izena esatet, JUGATX, baina gero adibidez ni nire zeinua esatet zein dan. Beraz, pertsona bakoitza dauka norbere izena alfabetoz esateko aukera, eta gero norbera dauka bere keinua, ez da? Edo sortzen du norberak norbere izena, nolaz? Bai, zeinu hizkuntza norberak gure izena daka. Hori sort norberak erabakitzen du? Ez, hori da bataioa bezala, jarrita izuela. Maialenek badauka berea? Pertsona bakoitza dauka berea? Ados, bai, izenak esan nahi du. Ez, izenak ez. Pertsona bakoitza? Pertsonak. Ados, oso ondo. Bai. Ederki, ze interesgarria, Eta gero, keinuak egiten dituzuenean, zeinuak egiten dituzuenean, pentsatzen dut, zerikusia izango duela posturak, gorputzeko hurbiltasunak, mugimenduak. Bai, azkenean zeinu bat
egiten dezunean, aintzat hartu behar dezu, bez eskua nola jarri dezun, gorputzakin zeinu horrek kontaktua dakan, arpegiko espresioa dakan ala ez, non kokatzen dan, ez? Azkenean akats gramatikalak ere indaitezkelako, ez? Aizu, eta egia da, bakea hitza itzultzen duzuenean, hots bat duela? Bai, bakea da berez, hor soinu badaka, baina zeinuaren barne da. Parte da. Parte da. Hitz horrekin bakarrik gertatzen da? Eta gero, beste badao, garrantzitsua o importantea, baita pss, erabiltza pss. Eta soinu egiten da. Bai. Eta zenbakiak? Zenbakiak iteitugu, argi izateko eta ulerterraz azkenean eunekoak, hamarrekoak eta batekoak. Pero milioiak bere zeinua daka. Aha. Ados. Zenbakien kasuan. Zuri gustatuko litzaizuke hau zure lehenbiziko ogibidea izatea, honetatik bizial izatea? Bai. Azkenean gure lanbidean gertatzen dana da, azkenean lan baldintzak ez diala duinak esango dugu, ez diala onak, eta naiz da tituladunak gauden, azkenean lan hori utzi ite deu, beste lan batzuk hartzeko, eta premia badago, eta lana badago, baina kontua da baldintzak ez diala onak.